Bueno, ja, kurso hasieran nola pentsatu gendun hau antolatzea. 2 urtez behin antolatzea eta aurten tokatzen zen, eta kurso hasieran pentsatu zen ze gai hartu hau antolatzeko. Orduan pentsatu zen Euskal Herriko inauteri diferentek gaie hartu eta hala prestatu da hau. Bueno, dantza taldeen 7 taldeetan banatuta gaude eta 6 urtetik 60 urte bitarten. 7 taldeetan banatuta. Gero kurson zehar, talde bakoitzek kurso bukaeran emanaldien nola egiten den, orduako talde bakoitzek antolatzen du emanaldie. Baina gaurko eguneako dena berdinek, dantza berdinek prestatu ditu. Ja, dantza taldeen hasten da momentutik, dantzaok gehien bat lantzen die, ez? Lantz eta altsasu, hori gehien bat umek hasten dienetik hasten die prestatzen da. Hombre, beti ensaiok eta inbar izan ditugu, baina ez hola izugarrire. Hau gehien bada herriko jendei eta pixkat motibatzeko, ez? Eta gero nola egun guztietan antolatzen duguna, gero Baskarin biltzegea eta atxalden erromeri eta hola izango ditugu, eta bueno, pixkoat herriek girotzeko eta ekitzeko. Pues haikea dantza desberdinek egiten, txikinetik hasita hundineaino, gero kale jira batzuk dago rumorea banatzeko, gure kasungo azeskoakin umorea banatzen, eta beste batzuk, beste arropa batzuk jantzita, beste umore bat jartzen, lurretik botatzen, da hola. Izan da Euskal Herriko inauteriri buruz, eta ondo egon da, bai. Mozorro eta txanoktaku egon geha pixkat txukuntzen daula, eta... Eman zizkiguen txapelak eta ez zeren oso ondo zehatuta eta dantzako entsaio batean ingenitun ondo prestatuta. Poza, hainbeste lan inda gero jende horren aurkeztea, poza, bazkaldu eta gero erromerie ongoa eta festa.